Euskadiko komunikazioko taldea gea, eta guazen Basaka irura antzerkia aurkezte dizuegu. Iruileko hontan deun lana da, eta hemengo pertsonaiak eta gidoiak guk sortuak dira. Zuei eskatzizun bakarra isiltasuna da, eta eskerrak eman nahi dizkeu Jessica eta Oianai lagundu igutelako guztia iten, da gu aguantatu gaituztelako urte osoan zer, eta teknikariei musika eta argiekin emanaldiari bitxia ematen diotelako. Ramona jain dituzu lanak? Bai, baina nire izna Cristina. Bueno, Cristina, Ramona, sinonimoak. Tomate, lechuga, zeta. Buba, nik espero eta ortengo ikaslean egunekoak baizain hobeak izatea. Bueno, jatorrak ezakit, baina beratxak bai. Ikusi dut eta Euskal Herriko familia beratxenen parte dira. Oi, diru asko. Begira, hor datoz. Eta bakoitzean bide girale izango dira. Gu June eta Jon Ramirez gara. Eta gu Cristina eta Josefina gara. Alba? Nor da Alba? Nina izlau etxe ditut zora amena. Iara. Kaixo! Ona nago. Elena? Kaixo! Magi! Uxue? Sofia. Izaro. Hemen naiz? Irene. Naia. Laukotxe ditut. Sei zazpi. Berak geletara. Kaixo, ni Elena naiz. Eskuaga bete dituzu? Zer? Eskuaga bete dituzu? Bai. Hobeto kontrarekin, Joshua. Parak ekarritut, norbaitatzen nahi du frontoira? Bai, Ideiona. Kaixo, biztragura zuen? Bai! Krema behar dezue. Bikinia? Itxaron, krema bota behar dut. Barkatu, nun dago frontoia? Hemen ez dago frontoi. Kaixo, nun dago irekilekoa? Hemen ez dago ireli. Baina Instako argazkietan hori agertzen zen. Ez igarelekuritaz fronteriz, zeuda leku da. Kexatu ingo gea. Berrogeita margarren artikuloak dio bezala, Instagramen sartzen denak errealitatea ez aldi batez bat, izunez horrek, hori legala. A ber, hori baino garrantzitsuagoa. Nola da zure izena? Justin. Show you off. Tonight I wanna
frontoirik ez da igerilekurik ere. Zer da? Argazkietan hori agertzen zen. Gezurra esan diguzu, Salaketak harri hartu genu. Salaketa bat, direla baditzen buruzitza egiteko aprobetxatu dezakegu, please. A ver. Salaketa ez da berrezkoa. 21. mendean gaude. Hau, hitz egiten konpondu dezakegu. Igerilekua eta frontoia egitea ez da bideragarria, bietako bat aukeratu beharko duzue. Eta gu saiatuko gara diru garotzen. Ai, ama! Ez dugu dirurik etxupat erosteko. Nola aukiko den frontoi bat iteko? Ta gutxu egirileku bat. Ai, ama! Ba, agian horrena zoka batea izango zen. Zer zadutu? Ba, elikagaiak, tortilla, kroketa... Ui, kroketak bexamelakin! Eta ze prezioetan zatuko ditugu pintxoak? 1.252 euro! Venga, en serio, zemos euro batea. Txampon batet truke. Bueno, gabiltzaileak kaleratzen badugu, bere diru aurrezten dugu. Eta, bueno, diru laguntza bat da. Ea zere garotzen unak zure tordoak eta gero. Eta nonik aterako dugu denbora eta osagaiak? Eta kontzertu bat antolatzen badugu? Bai, eta ekarrezakegula Rosalia! Shakira! A ver, kroketak egiteko dirurik ez badugu nola ekarriko dugu Shakira. Gori galen bat antolatzea esango da. Bai, seguro hemen gainera artista asko da. Bai. Lero, lore. Baina zuetzinen jazti. Bueno, guazen arira, igerileko hobea da ugaran gaude. Gainea, zerbait edako igerileko bikinia. Baita nik palake bai. Ja, baina terrenak bikinia jartzetun, ez palak. Pues nik ez dut egin irik ekarri. Bai, nukan tekarriko zenun? Ez da baina jantzia da. Hoi asko zitu zen. Bueno, ba, frontoia joko askoltarako aukera ematen du. Gainera, ezagizike diotenez frontoian jende gutxe goitzen da. A ber, nortzen dugun diroaren arabera erabaki beharko dugu, ez da? Frontoia baitu da. Zuek zer diozue frontoia la igerilekoa. pentsatu dugu, eta horretarako Got Talent bat egingo dugu irabazleak kontzertuan parte hartzeko. Hori da, eta norbetek izten eman egin badugu izen emateko papera paseia horten egongo da. Nahi duenak eman dezake esena. Edozein talentu balio du. Dantza, kanta... Tira, orain ajatzera, eta amaretan oiera.
Gelaguetan kriston beno aiteguen, nik hemen ezingo delorik egin. Baina zer eserosoa da hau. Hemen bizkarra txiko deu. Teknikoki bizkarreta, oste. Nola zoaz, Elena? Ba, hortza garbitzera. Eta zure gauza? Hor ditu. Bueno, berdin du. Ondolon. Aizuen eskaka, kontatu zarete goztalentera. Noski, volantena da pizti egiteko irua lortzea. Biharko eguna polita izango da. Bai, oso ondo baino, eta Elena non dago. Hemen dago. Sukalda garbitzen ari ginen. Tira, prestatu. Goztalenta astera doana. Oso ondo. Eta bai hemen, bai kontzerta lortzen den dirua, guretzat izango da. Igerileko egiteko izango da. Hasta nik, abek. Jangelan, dilista jarri dizkigute. Eta besti hau gurean haitxik jainetik atuko jo. Baize, 5 urtekin pesoa jangenion zegosea geun genaukan. And I wish you joy and happiness. But above all this, I wish you love.
sarrera zer batera? 1.952 euro. Ea, ona, diga behar dugu. Baina, nork ordainduko da inbeste sarrera batzuengatik? Aberatsak dira, beraientzat hori ez ezer izango. Egia da. Venga, guazen. Ba, hasta da. Kaixo jaun Andrea. Kontzertu honetan, bi talde artistan elkartasuna ikusiko dugu. Abeslariak eta dantzariak. Hasta dilla. Etorri! Primera egin duzue. Hemen dituzue peskagari batzuk egonai amaiere bateko. Eskerrik asko? Honek azukre dauka? Ez du lasai, sugar fria. Ba, arraro xamar dago. Ez da gauza inona, gaizki sentitzen ari naiz. Horein da momentua. Lapurtu dena. Boltsuak, esloguak. Ilea! Zer da hau? Non dago kontzertuko dirua? Eta nire gauza? Dena lapurtu gute! Baina zer gertatu da? Hau da gure momentua. Beti nahi izan dugu
Hawaiira joan. Orain da gure garaia. Zehazki nola da plana? Aberatsak dira. Pozoia eran eta lokartzen direnean dena lapurtuko diegu. Etorri! Primera induzue, hemen dituzte pretskagari batzuk egune jamaiaren mateko. Eskerrik asko, honek azukera dauka. Zira, sexuak dira. Garo xamar dago. Ez dago zainon horrek, gaizki sentitzen da binabi. Horren da gure momentua, lapurtu dena gontxua, erlojuak, bia! Zer da gau? Non dago kontzertuko dirua? Nire gauza? Dena lapurtu dute. Baina zer gertatu da hemen? Eman lana burratu zitzaion nahi. Ezagutu ditu bio batera emaiazu horrela duzun eskuan Gara oztore horrek egogira emaiazu horrela duzun eskuan Horai ere izango ezagutu diren bihotze batera zenbatuko diren zauria gauenan gurean Batzeko neurria bera zoa ez duko gaintzeko zauria Unio batzutan harima guztua Behartzeko bizitza berria da